Bagatoz seskulari berri honekin. Oraingoan, emakumeen etxean emaginek antolatutako menopausiaren inguruko ikastaroa izango dugu hizpide. Beste seskulariren batean, gaia jorratu dugun arren, oraingo honetan Mati Esnaola emagina gonbidatu dugu. Emakumeek bizi duten bolada hau nolakoa den, zein behar dituzten eta honek hauen ongizatean nola eragin dezakeen sakontzeko. Gozatu ezazue. Kaixo, Mai. Kaixo, Aitziber. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik gure eskularira. Gonbidapenagatik. Aurkeztuko zaitut, Mai Esnaola dugu, emagina da. Zarautzen ere lana egin izan duzu. 6 urtetan daramazu lana egiten honetan, eta orain Groseko ambulategian. Hori da. Baina emakumeen etxean Zarautzen antolatu zue denen artean emagina guztiak ziklo bat edo tailer batzuk menopausian inguruan. Bai. Kontatu iguzu pixka bat nola sortu zen edo... Bai, guk hori daukagu taldetxo bat emaginen artean eta bai ikusten genula beharra. Pixkat emakumeak bildu eta gai honi buruz hitz egiteko, menopausia. Da prozesu fisiologiko bat emakume guztiok bizitzen duguna eta nahi dugu emakumeak naturaltasunakin, normaltasunakin ematea. Ikusten dugu gaur egun ez dela horrela ematen. Izan daitekela fase oso zaila emakumeentzat. Hori aurkitzen duzu ez da, pixka bat konsultan? Bai, orokorrean bai. Ze menopausia historikoki kasu egin zaio, nola hartu da ez? Bai, hilerokoarekin edo emakumearen fase guztiekin ez da arreta berezia jartzen edo, ze nola ikusten duzu hartu dela, ez? Bai, ez zaio daukan garrantzia eman. Eta oso konnotazio negatiboa izan du, zahartzera begira, ugaltasuna galtzeko, pertsonalian ja emakumeak bai bizi dutela nahiko presio, zailtasunekin onartze aldaketa hori, trantsizio horretan, eta gero sozialki ere emakumeak ez dira ulertuak sentitzen, eta asko patologizatu da menopausia edo bere garrantzia kendu zaio eta bai medikalizatu dela eta ikuspegia bai izan dela historikoki nahiko patriarkatua, tabu bezala eraman dutena emakumeak eta nik uste gaur egun bai ari dirala pixkanaka oraindik lan asko dago egiteko honen inguruan, eta ez emakumeen, den sozialki, baino bai oraindik asko dagoela hobetzeko. Horregatik asmo horrekin pixka bat sortu dugu emakumeei enfokatua egon dadila, erramintatxo batzuk, pintzelatxo batzuk emateko, behaien bizimodua hobeto eramateko. Eta emakume bat nola daki, ez? Peri edo menopausian sartzen nahi dela, azaldu iguzu zer esan nahi duen, ez? Edo emakume bat honea etortzeko, ikastaro honetara aldu etorri, baino nola daki ja menopausian edo perimenopausian dagoela eta... Hori da pixka bat gorputza entzutea, gaur egun ere pixka blokeatzen digute honen inguruan hitz egiten, medikalizatzea, eta sentitzea hori aldaketa emozionalak asko daudenean, asko antidepresiboak eta ematen dira. Orduan emakumeak gorputza ezagutzen du, bai zikloak aldatzen zaizkiola, ugaltasuna galtzen doan heinean ez da hilekoaren ausentzia bakarrik, baizik guzti horrek darkazkin aldaketa fisiko guztiak, eta beti normalean hitz egiten dugu aldaketa fisiko negatiboetan zentratzen gara askotan, pisua hartzera, lehortea, genitala, zalekoa, gorputzaren aldaketa horietan, baina generalean negatiboetan zentratzen gara, edo sofokoak, bero aldietan. Orduan, emakumea berak bai gorputza entzunez badakila dagoela trantsizio aldaketa fasean dagoela. Eta orduan egiten du normalean kontsulta bai lagunekin edo profesionalekin. Eta askotan salto hori emateare kostatzen zaie, behaien burua onartu arte, ez? Claro, dolu bada azkenean, ez? Orain arte hilerokoa izan duzu, zure gorputzak beste funtzionamendu bat hartuko du, ez? Hormonen aldaketa horrekin, ez? Guztiz, baina onartu beharreko fasea da, azkenean urte luzez odoltzen egon eta gero, tokatzen den momentua da, ugalketa fase hori horren amaiera,
eta da fase berri bat hasten dana, bai. Zuek askotan hitz egiten zuen menopausia eta hitz egiten duzue klimaterio. Ea aldi guzuna azaldu. Bai, menopausia da, azken hilekoa, fase hori, ez? Emakumeak ja hilekoa edukitzea uzten duen fase hori. Norberaren araberakoa desberdina izan daiteke fase horren luzera ere, eta dakarzkin aldaketa fisikoak, fisiologikoak. Eta klimaterio ja da, menopausia da fase zehatzago bat. Klimaterio ja pixkat orokorragoa da. Klimaterio hitza, nahi adioz gehiago gustatzen zait, dator nik uste klimater jatorri grekoa daukala dela eskaloia, ez? Eta da trantsizio fase bat azkenean emakumeak, bere aldaketa guzti horiekin, ez? Ja, hileko hori gabe, baino fisikoki, emozionalki eta bere bizimoduan sentitzen dituen aldaketa guzti horiek fase luzera, ez? Nahiko abstraktua da, ez dauka epe muga bat. Erraun ditzazke 10-15 urte. Eta zuek beharra ikusi duzue ikastaro hau antolatzeko azkenean emakumeen ongizatean eragin badaukalako, ez? Handia. Ze ikusten duzuen? Handia, guri etortzen zaizkigu konsulta individualak, ez? Eta konturatzen gera, emakume askok bizitzen dutena antzekoa dela, baino ez dutela nahi ingurukoekin konpartitu, ez? Profesionalki eta asko isilpean damakitela. Eta inguruarekin ez diala ulertuak sentitzen. Orduan ikusi dugu behar bat, behaiek elkarrekin biltzeko, ez? Eta giro goxoa sortzeko, konfidantzazkoa, eta askatzekoa ere, elkarbanatzeko bakoitza nola sentitzen den, eta beraien artean batez ere laguntzeko, ez? Asko hitz egiten da alderdi fisikoaz, eta egia da, ez? Hor badaude batzuk, ez? Baina oso gutxi nire ustez hitz egiten da alderdi emozionalaz. Hor, gure hormonen edo estrogenoaren jetxierak nolabaiteko babes falta gabe eta emakumeak sentitzen dugu sentiberatasun bat oso intensoa, ez? Eta horretaz ez da hitz egiten, eta azkenean pertsona bat emozionalki ez dagonean ondo, bere egunerokoa, bere ongizatea guztiz baldintzatuta dago. Zu nola ikusten duzu? Ados, aldaketa bortitza dela iruditzen zait emakume baten bizimoduan, eta horrek denak dakarzkin alterazioan, sentsazioetan, emozioetan, eta oso inpaktu negatiboa izan dezakeena, eta kanpotik ez ulertua bakardadean bizi dana tabu bezala, gaizki sentitzera, eramaten dituztenak. Orduan egin behar dana da hori dena pixka bat lagundu, gizarteratu, ulertarazi eta normalizatu. Asko sentitzen dira lo falta, energia gabe, gorputzaren aldaketa fisikoa, baina horre denak emozionalki nola eragiten, juten dira bai trastorno eta hala tratatzen zaie, osasun arlotik askotan medikura jo, eta entzun beharrean ze gertatzen zaien eta empatia puntu batetik eta pixka bat laguntze prozesu horretatik beharrean medikalizatzera eta askotan antidepresibo edo hormonaterapia eramaten zaie baita ere, emakume batek ja berezko daukanean alterazio hormonal handia, gainetik hormonak eta drogak hartzeko, ez? Hori da, ez gizartea, ez osasun arloa ez dago prest, zuek zarete bakarrak, ez? Ezagutzen duzuenak hau, ez? Bai, nik uste ja pixka gehiago ari dira, profesionalak ere honetan formatzen eta saiatzen, ez? Akonpainamentu bat egiten. Historikoki, igual hau da momentu gehiena honetaz hitz egiten dena, ez da? Bai, baina oraindik asko dagoela hobetzeko esango nizuke, bai. Emakumean gauza denez, ez? Bai, gizonezkoa izango balditz, nik uste agian beste garrantzia bat emango litzaiokela. Hori da. Eta ikastaro honetan ze proposamenak edo zeintzuk dira emakume batek aurkitu ditzaken rekursoak pixkat, horrela emakumeak apuntatzen dira ikastarora, Hori da, bai. Baina ze proposatuko diezu, espazioa izateaz gain hitz egiteko, hori gauza handia dela. Bai, batez ere guk aurreikusten dugu 4 saio izango dirala, 2 orduko iraupena izango dutenak, eta bilduko ditugu pixkat aurkezpen gisa, elkarren artean ezagutzeko, giro hori sortzeko, konfidantzazkoa, askatzeko gune bat izan dadila, eta pixka bat tratatuko ditugun gaiak izango dira
aldaketa fisiko emozionalak, ez? Bakoitzak sentitzen dituen aldaketa guztiak, gero bai landuko dugula nutrizioa batez ere faktoreak bizi estiloa, ez? Nutriziotik hasita, kirol arlotik, arnasketak, eta gauza praktikoak teorikoak eta praktikoak ere bai landuko ditugula. Eta emozionala, fisikoa hori guztiaz gain, sexualitatea ere sartuko dugu konfidantzazko arlo batean, ez? Horiek dira pixka bat guk planifikatzen ditugun gaiak, baina beti ere espontanidadetik eta pixka dinamizatuz. Bai, taldeak eskatzen duena, ez? Eta prest dagona sortzen dena, baina egia da nire esperientziatik giro oso berezia sortzen dela emakumeak elkarrekin biltzen dituzunean izan da. Egia da momentu, aldiogu krisi momentua deitu, aldaketa momentu bat. Aldaketa momentuak askotan ez zaizkigu gustatzen, baina eramaten gaituzte toki batera asko empatikoagoa, eta askoz ere irekiagoa bestea entzuteko, gauzak jasotzeko eta inkluso ni aldatzeko, ez? Eta naiz eta ez gustatu krisi momentuak nik ikusten du direla momentu oso garrantzitsuak eta vitalak aldaketak egiteko gure bizitzan eta gure ongizaterako. Bai, nik ere dela ikusten dut guztiz ados horretan inflexio puntu bat, eta buelta emateko, ez? Bai, aldaketa goaz fase horretan, ze zaila egiten ari zaigun, baina izan daiteke azteko, ikasteko, eta bai, asko ikasteko aukera polita. Esaten dezun bezala, dolu bada, ezta? Baina hor badaude autore batzuk, geroz eta gehiago, ez? Hitz egiten dutela pixka bat menopausia, eta hurrengoan datozen faseak, ez? Christine Northrup eta Anna Freixas, eta bizi beharrean zerbait kaltegarria bezala alderantziz, ez? Esaten dute, badala momentu bat nun emakumeak zaintza arloa utzi dezake, ugalketa garaia zaintza utzi dezake, eta beste fase bat zabaltzen da. Azaldu iguzu hori autore hauek, ze bizio positiboa duten, ez? Baikorra, ez? Bai, eta nik uste hori hartu behar degula erreferentzi bezala, eta bai taldeari ematen saiatzen gean kutsua dela, eta talde hauetan bilatu izan dituten gaiak horiek izan dira askotan emakumeak badaudela edo ezin dute etorri, emakumeak ja daudelako zentratuta fase honetan besteak zaintzera, ez? Fokoa dituzte jarrita beraien bikoteengan, seme-alabengan, beste batzuk dira amonak, ez? Bilobekin, eta non dago zure burua, ez? Pixkat priorizatu zure burua. Eta espazio hauek izan daitezke baita ere, gune batzuk arnasketak, lantzekoa, fisikoak dantza, pixkat libre, baino zuretzako tarte bat hartzea. Bai, ze azkenean pixkat hormona horiek zaintzara eraman gaituztenak desagertzen dira, eta hor autore hauek esaten dute iraultza etorri daitekela, ez? Zu ez zaudela inbeste zaintzarako, edo baldin zaude zaintzarako, zure buruaren zaintzarako, ez? Eta hori zerbait baikorra bezala bizitu, ez? Aldaketa hori, ez? Bai, eta hormonez gain, askotan da presioak, ez? Sozialak, dianak, hartu ditugun rolak, ez? Bizimodu guztian, emakume izatetik, zaintzera, eta izan daitezke hausnartzeko puntu, momentu egokiak, ez? 2 ordu tartetxoiek divertigarriak izan daitezen, baina hortik kanpo ere emakumeak hausnartu dezan egunerokotasunean zer roletan sartua dagon eta ze denbora dedikatzen dion bere plazerrari, ez, bere momentuei. Bai, oain plazerra aipatzen dezula, hau pixkat antolatzen da sexualkularitzatik, eta ze garrantzitsua den garai edo fase hauetan, ez, gaudela indarri gabe, ez dakizer, plazer edo gustagarriak diren edo niri on egiten didaten gauza horiek sustatzea, ez? Eta zaila era berean, ze, klaro, gaude indarri gabe, baino da bukle bat, ez? Nun azkenean gaizkinago, ez nahi zaintzen eta okerrago nago. Bai, kate bat, ansiedadera, igual gaizki jatera, eramaten diena. Bai, eta inkluso plazerra edo desira edo gauzak on egiten ziratenak atzeratzea, eta, klaro, areta okerrago gaude, ez? Orduan, sexualidadean
menopausiak ditun eraginak zuk uste duzu denengan izan behar direla, desira galdu behar dela, nola ikusten duzu? Kontrakoa. Bai aldaketa nabarmena dela hormonaen jaitsiera horrekin, emakumeangan, baina gizonezkoan bai, ez da hainbeste hitz egiten, baina bietan, adinean aurrera aldatzen doa eta hori onartu behar dugu. Baina nik ikusten detena orokorrean hemen Euskal Herri mailan, nazioartean eta hainbat kulturetan dagoen ikuspegia oso itxia dela, ez? Oso mugatua, plazerrean, sexu harremanetan, badagola fokoa jarrita, genitaletan, ez? Koitoan, eta hortik askoz haratago doa plazerra. Claro, hori da kontua eta ordunaldia, menopausia bezalako garaiak momentu oso politak dira, ze leheno balio zizuten errekursoak, bastoiak edo gauzak, agian ez dira baliozkoak orain, baina bilatzen baditugu estrategia berriak, aigea gure aberastasun erotikoa zabaltzen, baina askotan hor geratzen gara. Hori da. Hor da arazoa. Arazoa ez da joango zaizula desira, baizik eta desira hori jakin behar dezula moldatzen eta egokitzen, ez da? Hori da. Eta bilatu. Bai. Ez da etorriko. Ez, bilatu. Ez da etorriko. Aldaketa badagonez, bilatu behar dituzu estrategia berriak, modu berriak, aberastuko dizutenak. Asko. Seguro. Asko. Ez da? Baina hor askotan gehatzen gara eskulotuta. Bai. Eta ez da inbeste menopausia. Eta gera, eta inbehar deguna da kontrakoa, ez? Loratu emakume hori deskubritzera, autoesploraziora, bikote harremanean ere, komunikazioa, eta ja goga plazerra bilatu beste arlo desberdinetara, ez? Ez plazer erotikoa bakarrik, ez da? Plazerra bere zentzu zabalean, basikoan, bajatera hitz egiten genuna, ez? Ansiedadea txarrera denbora hori hartzea, plazerra, edo izan daiteke dutxa gero bat lagunekin denbora, ez? Lagunekin denbora. Konbertsazio lasaiak. Bai, oso zaindua sentitzen zea, onartua. Dira gauza txikiak, ez da hainbeste kanpoan bilatu behar, baizik eta zure egunerokoan hon ematen dizuten plazerrezko momentuak, ez da? Bai, eta hori beharrezkoa da, nik uste denongan, ez? Behar ditugula momentu horiek bilatzea, bai, oso garrantzitsua. Bueno, Mai, jungo geha bukatzen, baina ni nahiko nuke emakume bat oain ikusten nahi bagaitu, zer esango zenioke animatzeko gure tailerrera? Identifikatuta sentitzen bada fase honetan dagola eta ez izatea lotxarik, dudarik, etor dadila eta sentitzea nola sentitzen dan taldean, ze egia esan babestua sentitu daiteke. Eta laguntasun, goxotasuna bilatu daiteken espazioa izan daiteke, konfidantzazkoa eta asko lagundu dezakena. Eta emakumeak, beraien artean laguntzeaz gain, nik uste guretzat ere emaginentzat oso positiboa dela. Niretzat izan zen esperientzia oso polita, emakume hauekin lana egitea, beste leiho bat ireki zidana, eta beste aukera berri bat ezagutu nuna, eta berriz gogoz, behaiekin elkartzeko gogoz, eta momentu polita hauek elkarbanatzeko gogoz. Bai, denak ikasten baiet. Bai, hori da, emakumeak elkarrekin, eta bai. Bueno, eskerrik asko, zuei denagatik. Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online.